bakaizo bideo honetara. Bueno, bideo honetan egingo duguna izango da hurrengoan limitea bat. Ja, jarri dizuet zuzenean limite hau dela infinito zate infinito indeterminazioa. Horretarako goratu barrituzue bakarrik infinituen propietate batzuk, zenbaki positibo bat infinituarekin biderkatzen baldin badut, infinito emango dit. Kasu honetan negatiboa jarri dut, eta minus infinito emango dit. Bale, hurrengo gauza. Hemen goian agertzen dena. Isa berlau da, infinito, bedir infinito, bedir infinito, bedir infinito. Beraz, infinito emango digu. Eta horren argi ikusten dugun ez dugun gauza bat, baina baitere jakin bar duguna da, erro infinito, infinito ematen digula, bale? Eta berdin zaigu oso zenbaki agertzen den. Finitua den bitartean, izan daiteke 10.000, 1.000, baina zenbaki finito izan behar da. Beraz, erro edozein zenbaki infinito, infinito emango dugu. Beraz, goikoa infinitua denez, eta bekoa infinitua denez, badakigu infinitu zate infinitu indeterminazio daukagula. Eta hau egin nahi dugu limite hau zenbat balio duen. Horretarako, modu zehatza hau izango litzateke. Hau izango litzateke modu zehatza. Pausuz pausu egindakoa jakiteko zelan lortzen den. Azalduko izu helenik eta behin, horrelakoetan aritzen garenean, daukagunean, bai berretzaileak eta errokizunak egin bar duguna da erabili hauen propietate bat, ongoratuko dugu. Ni baldin badaukat, isa ber m eta erro n, orduan lortzen dudana, da isa ber m zati n. Kasu honetan, isa ber lau zati, landuko dut hau, isa ber lau zati iru, lortuko genukena, izango zen, behiratzen baldin badugu, isa ber lau zati iru, hori izango litzateke, isa ber lau eta hemen zati iru. Erro hori hor jartzen dugu, bale? Hori da goratu bat zuen gauzatxo bat. Bale, ja dakigunean hau, bale? Orduan, ikus dezakegu gure limitea horrela geratu daitekera. Goratu zerakoa zen gure funtzioa zen isa berrau zati iru, horrela jarri dut, eta bekoa zati bostekiz. Bale, horrelakoetan modu zehatza erabili nahi dugunean, beti egiten duguna da, biderkatu goian eta behan gauza berdinagatik, funtzio berdina izaten jarraitzeko aurreko bideo batean komentatzen dudana, eta beti biderkatu behar dut berretzaile handien daukan isarekin. Kasu honetan hemen daukagu isa ber, ez baldin bada zera gertzen, badakigu horrek adierazten dugula dela isa ber bat. Eta goikoa da isa ber lau zati iru. Lau zati iru da bat baino pizkat handiagoa. Beraz, interesatzen zaiguna da hau. Beraz, biderkatu, azkenean egin bar duguna da, bai goikoa eta bai bekoa zatitu isa ber lau zati irurekin. Vale? Eta hau da hemen agertzen dena. Orain, hau daukadanean, zer da egiten dudana? Fijatzen badin bazarete, hartuko dut honekin adibez. Ni baldin badaukat isa ber lau zati iru, hor ikusiko duzuenez, goikoa eta bekoa berdina denez, ezta? Goikoa eta bekoa berdina denez, horrek bat ematen diala. Igual, beste horrek pizkatxo bat gehiago kostatzen zaizue, egingo du hemen, bost zati isa, bider isa ber lau zati iru. Vale. Bost, kanpora, ez digu asola. Gero, daukagu isa ber bat zati, isa ber lau zati iru. Daukagunean, zerbait ber zenbaki bat zati, gauza bera ber beste zenbaki bat, erabili behar duguna da horrelakoa. Vale? MN. Azkenean da, goikoa ken bekoa. Goikoa ken bekoa egiten baldin badugu, izango dugu, bost bider isa ber bat minus lau zati iru. Vale? Bat minus lau zati iru, erariko gu beste kolore bat, hobete guzteko. Zer erariko gu, morea. Bat minus lau zati iru, MKT erabiltzen baldin badugu, iru jarri behar dugu orduan da, iruken lau. Beraz, daukagu minus bat zati iru. Beraz, hor daukaguna, da isa, bost bider isa ber minus bat zati iru. Baina goratu, daukagunean zerbait negatiboa dela berreketan, horrek esan ditu daukagula bost zati isa bat zati iru, eta ja modu positiboan jarrita. Beraz, hori da hemen agertzen dena. Hemetik, joan gara, bost bider isa ber minus bat zati irura, eta hori da bost zati isa ber bat zati iru. Hori da egin dugun prozesu guztia, hau lortzeko. Eta esan bezala, zuek goratzen bani bauzue, kasu honetan, egin behar duzuna beti dela, biderkatu, edo besan da, zatitu, berretzaile handia daukan
zenbaki faktorearekin, kasu honetan isa berlau zatiru dela, joango zarete kalkuluak egiten, eta azkenean balduko zarete horrelako zerbaitetara. Beti edo goian edo behan kenduko dituzue isak, horregatik erabiltzen dugu metodo hau. Isak edo goian edo behan kentzeko. Bale, kasu honetan goian kendu ditugu eta behan geratu zaizkigu. Orain egin behar dugun gauza bakarra da limitea ebatzi, eta limitea ebaztea azkenean zer da? Isaren balioa trukatzea edo ordezkatzea, funtzioan kasu honetan hemen sartzen badin bago infinitu, daukagu infinitu ber bat zati hiru. Gogoratu infinituak biderkatzen baldin badugu edo berretzen baldin badugu edozein zenbakirekin, horrek emango dugula baita ere infinito. Beraz daukagu bat zati bost zati infinito. Bost zati infinito. Zenbaki bat zati infinito beti emango digu 0. Beraz daukagu, orduan bat zati 0. Baina ze gertatzen da zenbaki bat zati 0 daukagunean? Daukagula plus edo minus infinitu, depende, hemen positibo edo negatibo agertzen den. Beraz, hauek beti da gogoratu barritugun propietateak infinituekin aritzen garenean, eta metodo zehatz honekin zeinetan garrantzitsuena daen gogoratzea zerekin biderkatu, baina hau biderkatzea azkenean da zatiketa hau eta hau egita, gogoratzen baldin bauzue, helduko zarete limite batera erraz ebatzi dezakezuela. Baina badago bere metodo zuzena. Zein da metodo zuzena? Pizkat gehiago daukizunean, ni baldin badakit, daukadala infinito zati infinito indeterminazioa, ni egingo nukeena, ja zuzenean izango zen. Bale, daukat indeterminazio hori. Orduan, saiatu behar naizena da ikusten zein den infinitorik handiena. Orduan, jarriko nuke, limite hori dela limite isa infinitora doanean, orain bai, honekin ez da argi ikusten, baina aldi jartzen baldin badugu isa berlau zati hiru zati bost isa, eta orain konparatu behar ditut isak. Gogoratu, zer ez baldin badegertzen, hau dela bat. Orduan, konparatu behar dut isa ber bat, isa berlau zati hirurekin. Ikusten dudanez, lau zati hiru zan dugu dela bat baino pizkat handiagoa, beraz, hau denez handiagoa, goikoa denez handiagoa, emaitza infinito izango da. Baina, handiena baldin bada behekoa, kasu honetan, baldin badaukat beste limite hau, emaitzak beti laranjas, azkenean, indeterminazio hauetan emaitza izan daiteke. Edo infinito, edo 0, edo beste bideo baten ikusiko dugunez, zenbaki bat. Depende, ze erlazio dagoen, isa handienarekin goikoa eta bekoa. Kasu honetan, handiena denez goikoa, infinitoa. Beste kasu honetan, limite isa infinitora doanean. Bost isa zati, jarriko dut komeni zaidan moduan, lau zati hiru, erlazio berdina erabiliko dugu, ze azkenean berdina jarri ditugu, badakigu isa berlau zati hiru dela handiagoa, beraz, handiagoa dena denez behan dagoena, izango da zerbait zati infinito, eta zerbait zati infinito, zer da, gogoratu, zerbait zati infinito 0. Beraz, hau 0 emango dugu. Kasu honetan ikusi dugu infinito zati infinito indeterminazioak, baina ja agertzen zaizkigunean erroak pizkat kalkulatu behar ditugu zelan egin behar den, metodo zehatzarekin eta metodo zuzenarekin, eta esatea, infinito zati infinito indeterminazioan lortu esakegula infinito goikoa baldin bada handiagoa, 0 behekoa baldin bada handiagoa, eta azkeneko kasua hurrengo bideoan ikusiko dugu.